Guain genuen abesti hau, guain dela iru urte. Eta bapatean, ba, mundiala zirela eta futbolekoak, ba, Shakira atera zuen gure abesti berbera. Zaten aterako, gure txako dut batean izan zen kriston arridura edo. Baina, egia esan da, guain genuen Shakira baino lehenago abesti hau. Beraz, ez da bertsio bat. Baizik, Shakira egin zuen gure bertsioa. Gainera, esan behar dizuet, abesti hau abesten dela Afrikako futbol zelaietan. Eta tipikoa da. Beraz, Falu erakutsi zigun eta Shakira ba, plagiatu zigun. Abai! Sa mina mina, waka waka, ¿Ese no saben tocar o qué? Bajamos ya. ¡Falu! Este pirillet, venga, venga. A ver, ¿está bien o no? ¡Ah, está mal! Gracias.